Bai, egin ditut bi kontzertu, lehen kontzertu eman nuen Baigorriko edizan, eta bigarrena Baionako antzokian, eta 10 musikariek hor ziren, nire ibilian, eta ongi laguntzeko. Violina, pianoa, soinua, gitarra pala, kontrabarroa, bazen nahiko. Orkestrina osoa, bertan. Bai. Pantxo, eta zuek aipatu dut ez, bankako menditar bezala elkarrekin jarraitzen duzuela. Uste dut euskal herritarrok askotan ikusi zaituzteula, eta hemen Euskal Irrati Telebistaren lana ere gora aipatu behar da, kantu afarietan, horrelako giroan, askotan tradizioari so, kantu horiek bizirik mantenduz. Eta inoiz gogoan dut dena aipatu dudan elkar ezagutu genueneko hartan, luze ordu terdiz saiatu zinan azaltzen, nondik zetorren zuen kantuarekiko maitasuna. Ez dakit hori guztia laburtu daiteken irrati uinetan eta minutu gutxitan, baina bada maitasun berezi bat, kantuarekiko lotura oso berezi bat zuenean, eta ez dakit hori nola azaldakieken entzulei. Bon, erran behar da, gu mendian bizi garela eta lehenago etzen biderik herrira etorzeko. Eta herrietan baziren auzoak. Eta zen desafio bat, etorzen ginelarik Elizara, auzoak desafetzen zuen berze auzoa. Eta bersoak ziren lehengo berso salari zaharrenak eta denak gogoz berzintuen atxiki. Eta berso bat ahazten bazinuen, zu berzinuen denen edaria pagatu. Eta dena beti berzinuen gogoz atxiki. Eta ordion zen desafio ikaragarria elgarren artean. Eta erten duzut hori izan zela zerbait. Eta hortako zen afizionari ikaragarria izan zen gure artean, zen eta gogoz ikastea. Eta hortan guk beti izan dugu maitasun hori, eta gure herrian bazkatzera joaten zineak afaltzera, ez zinen bazkaria bukatzen edo afaria bukatzen kantatu gabe. Hori eta beti gelditzen da honore, eta hori ere badira gazteak, segitzen dutenak, eta plazara handia hartzen dugu. Eta nik beti esaten dut kantu batean zarri nuen, kantua hizkuntzatik ezin da beresi. Arbasoek emana ez galtzerat utzi. Eta iruditzen zat hori mundu hau badoa ikaragarriko berozidadean, baina guretzat gehiegi da hori. Eta ez dugu hartzen denborarik bizitzeko. Eta gaurko neke guziak hortarik heldu dira. Ez dugu aprotxatzen gut duguna. Eta beraz behar dugu atxiki hori. Eta abesten ez duen jendea ez da bizitzen. Agur norbere soperi